Niretzako surfa da dana, zergaitik honekin jaio nintzen gutxua bera, tabla bat eskuan azpilan gutxua bera, bizitza guztian hau egin dut, eta guain itxua geratuta ere segin goa surfa egiten, orduan niretzako bizitza guztia da, ez? Nire alaban amare surfa erakustenik zautu nun, osea, dana surfan buruz da nire bizitza guztia, ez? Horren bueltaka, ez? Hain afizioa ondila da egunero tarte bat kentzaitela. Ikusteko balimada itxasua o surfiteko balimada, baina egunero hartu behar ditut nire ordu bete o bi ordu itxasua etorri eta sartzeko balimada sartzeko eta bestela ikusteko. Aitor Francesena, Gallo, eta Aitor Azpiroz, Aspi, surfak elkartu dituen bi zarauztar dira. Surfol berezi honen inguruan bildu dira. Aspik Gallorentzat bereziki sortu duen ohol adimenduna da. Aitor nire ezaguna zan, eta uretatik ezagutzen nun lehendikan. Eta gero itxu gelditu zanean, baitari ikusten nun surfian itxasuan. Pentsatu nun taula bat itia, Aitorri lagunduko ziona olatuak lertzeian puntura iristen. Orain dela 2 urte surfean ari zela, istripua izan zuen Aitor Francesenak, eta itxua gelditu zen. Baina jaiotzetik izan ditu ikusmen arazoak. Jaiotzetiko glaukoma diagnostikatu zioten, eta 14 urte zituela eskuineko begia galdu zuen. Arazoak arazo, afizioz eta ofizioz surfari estuki lotuta egonda. Euskal surflari profesional handienetako batzuen entrenatzailea izan da. Aritz Aranburu eta Asier Muniain besteak beste. Bere egungo egoerak ez du itxasotik urrundu. Nola arazoak eukituten bizitza guztian begietan, hori, itxasuan lehen hori nola hola ibiltzen itzan, ez zaitain zaila egin itxue onda itxasuen ibiltzia. Olatuak informazioa ematen didate, bai, eta korrienteak ere bai, eta olatuan soinua ere bai, ez? Olatua pasatzeko azpitikan da hori soinuak egiten dut, ez? Elako soinua badakiz emateko denboa dakat olatu azpitikan pasatzeko, eta bar, baina nakan arazo handi bat, hori, jakiteko nun dauen iparra. Olatuak lehertzen diren tokia Zarauzko hondartzan iparraldea da. Surflaria gune horretara zuzentzeko diseinatu dute surfo hau. Aitor Azpiroz Zarauzko Oteiza Lizeoko irakaslea da, eta goi mailako ingenieritza ari da ikasten EHUn. Ikasketa amaierako proiektu gisa garatu du itxuentzako ohola. Oholaren diseinu teknologikoa eta prototipoa berak egin ditu. Ondoren, Juan Maindo diseinatzailearen laguntzaz, gailu elektronikoak surfo oholean integratu bituzte. Diseinua amaituta, Pukas enpresak fabrikatu du ohola. Surfo ohola iparralderantz lerratzea. Horixe da proiektuaren helburua. Posizio egokian dagoenean, oholak soinu bidez ematen dio abisua surflariari. Taulak teknologikoki, elektronikoki, 3 elementu dazka. Bat da sensorea. Sensoreak eremu magnetikoa neurtuko du eta sensore magnetikoa da. Orduan, oinarrian iteuna da ipar magnetikoa nun daon jakin. Eta nik sensore magnetiko hori pixka bat okartze balimaet, inklinazio bat, desbiazio bat jasango, desbiazio horren numeru emateit. 2 gradu balimadea, 2 gradu eta 8 gradu balimadea, 8 gradu. Desbideraketaren datu horiek sentsoreak mikrokontrolagailu bati bidaltzen dizkio. Mikrokontrolagailua programatuta dago, ohola gradu batzuen artean mugitzen den bitartean, soinu jakin bat egin dezan. Tablan gainean dagonean, batzutan ez du soinuik entzuten oain bezala. Eta orduan, bilatu berra daka iparra nun dagoen. Moitzeu punta eta soinu hau entzuteu. Soinu honekin behako daki iparreruntz daola. Eta hola, moitzen balimadu, bandatikan atera itea. Berriz sartzea, eta beste alderuntz, berriz erten ingo zaio. Orduan hor daka, 41 gradutako espazio bat, non beak badakin iparra hor daola. Buelta eman,
Orduan dazka bi hegoa, oso banda txikian, hau oso zaila da aurkitzen, surfa egiteko momentua, eta behin eroritzean hor altza, taula hartu, iparra aurkitu, eta oholak igortzen dituen soinuak surfo oholean bertan dagoen irrati emisore batek bidaltzen ditu. Surflariak berriz irrati argailua likran eramaten du. Bozgorailu txiki iragazkaitz batzuen bidez entzungo ditu soinuak. Jantzita ibiltzeu eskerreko belarrian, eta nahi dunean kendu iteu. Orduan beha surfian dabil, kentzeu, estunian ber, eta behar dunean, hemen petxutikan hartzeu, jantzitzeu, eta aurreak adijoa. Baino gehiotan, nire lagunak nirekin surfeatzen bakarrikan egoten mazian, denbo guztian niri vigilatzen o denbo guztian nire gainean, behak ez zuen ez da olatuak hartzen. Orduan guain, beharaiek olatua badakate hartzia eta beharaientzakore kriston lasaitasuna da nik dato egugitzia makina honekin, ez? Edozein gailu elektronikorekin gertatzen den moduan, martxan jartzeko ezinbesteko elementu bat bateria da. Juan Maindo diseinatzailea da bateria kontutan abitua. Letargiekin dabilen munduko lehen taula sortu zuen berak, eta horretarako berariaz diseinatu zuen asmakizuna itsuentzako taulan instalatu du. Zailtasun nagusia da bateriak ez bustitzea nolabait eta elektronikare ez bustitzea, hoia lortuta dago. Eta gero, bestia zan pixua, aprapos egiten ditugu guretzako bateri txiki batzuk, litio polimero bateriak, surfen argiakin, ledakin ibiltzen dianen gutxi gora bera 4 edo 5 ordu irauten dute, eta tabla hontan, gailon tabla hontan edo itxu tabla hontan, baion leikea 12 ordu o gehiago. Bateria kargatzeko sistema berezia garatu du Juan Maindok. Surflariek oinari lotuta eramaten duten soka edo inbentoa pieza honi lotzen zaio. Pieza hori bera baliatuz, bateria kargatzeko gailuak sortu ditu. Erdoilezina den ardatzaren gainean alambre bat kiribildu du. Alambre hori bateriari konektatu dio, eta ondoren sistema xafla batez babestu du urik sarrez dadin. Nola kargatu? Egiten dugu hartu kargadore bat, olako kokodrilo txiki hauekin, eta hemenean zi, eta hau ibiltzen dugu kargatzeko, bai positiboa eta bai negatiboa. Elementu elektronikoak piztu eta itzali ahal izateko, oholak etengailu magnetiko bat du. Hori ere berezia da, iman batek betetzen du etengailuaren funtzioa. Imanak kenduta, surfo-oleko elementu elektronikoak martxan jartzen dira, eta ohola, olatu bila joateko prestago. Eskerra izango, bai, eskerra, haike darle!